Kaixo denoi hementxe gaude beste behin ere Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur abenduaren 20 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Leartibai eta Mutrikoko hitzak 10 urte bete dituela eta egunkariko langileok eta herrien lagunek jaialdia egin genuen joan den asteko zapatuan Mutrikoko kiroldegian. Guztira 430 herritarrek parte hartu zuten jaialdian eta guztiek ondo baino hobeto pasatu zuten. 3 orduko jaialdia izan zen joan den asteko zapatuan Mutrikun egin zena. Eta ordu horietan, jaialdian parte hartu zuten 430 ume eta gurasoek irribarrea ahotik ezin kenduta ibili ziren. Jolasak egin ziren lehendabizi eta ondoren txokolata da. Behin sabela beteta, ane eta piratekin parranda egin zuten denek. Dantza eta kantu artean txikienek eta nagusiagoek ondo baino beto pasatu zuten, herrien lagunetako pertsonaiekin eta hitza erraldoiarekin. Hitzako eta herrien lagunen klubeko arpidetzak ere zozketatu ziren eta irabazleak saria eskuetan zutela, oparia pozik jaso zutela esan zuten. Hogeita 9. Egia Iriondo memorialak 330 lagun batu ditu aurten Ondarroan. Irabazleak 14 minututik bera behar izan zituen Berriatuatiko Ondarroara iegatzeko. Berezitasunak aipatze aldera lasterketa oinutsik egin zuenik ere egon zen. Ondo hasi eta ondo amaitu zen joan den asteko domekan, 29. Egia Iriondo memoriala. Ondarroako herri lasterketarik ospetsuenak jendetza batu zuen beste behin ere. 330 lagunek egin zuten korrika. Asier Ugartetxe izan zen irabazlea. 13 minutu eta 38 segundo behar izan zituen lasterketa amaitzeko. Helmuga gurutzatuta, aurrean zituen herritarrei eskaini zien garaipena. Ondarroako Alde Zaharrean jende asko batu zen, lasterketaren amaiera ikusteko. Sari banaketa egin eta gero, omenaldiaren txanda izan zen. Horretan, Txirrimorraski Ondarroako denbora libreko taldea izan zen protagonista. Txirrimorraskik orain arte egindako lan guztiagatik jaso zuen omenaldia. Aitor Lizardi Mutrikuarrak irabazi ditu bigarren Siriako Andonegi ipuin lehiaketako sari nagusia eta Mutrikuarronenaren saria. Sariak pozez hartu dituela esan zuen Lizardi joan den asteko Barikuan Mutrikuko udaletxean egindako ekitaldian. Baten ordez bi. Aitor Lizardi Mutrikuarrak bigarren Siriako Andonegi ipuin lehiaketako sari nagusia eta Mutrikuarronenaren saria jaso ditu. Epaimahaiaren ustez, Lizardiren lana izan da lehiaketara aurkeztu den lanik onena. Andonegik Joseba Palenzuela Mutrikuko alkatearen eta Joseba Etxaburu zinegotziaren eskuetatik jaso zituen sariak. Saria eskuetan zuela, aurreko belaunaldiek euskararen eta euskal literaturaren alde egindako lanaren garrantzia azpimarratu zuen Lizardik. Horretaz gain, institutuko gazteekin literatura lantzeak daukan garrantzia azpimarratu zuen. Ondarrako udalak atezateko hondakin bilketa sistema ezartzea bideragarria den ala ez aztertzeko eskatu dio Leartibai amankomunazgoari. Orain arte gai horren inguruan egin diren batzarretan parte hartu duten herritarren iritziz, sistema berri hori da egokiena, gehien birziklatzen duena delako eta kostu ekonomiko txikia duelako. Herritarrek atesatekoaren aldeko apostu eginda, Ondarroko udalak azterketa egiteko eskatu dio Leartibaiko amankomunazgoari. Horrela ba, hilabete batzu barru jakingo da atesatekoa Ondarroan ekonomikoki beste sistemak baino bideragarriagoa den ala ez. Ondarroako udalak parte hartzeko prozesu bat ipini zuen martxan udazkenean. Prozesu horretan datuak erakutsi eta herritarrekin sistema desberdinen abantailei eta desabantailei buruz berba egin zuten herritarrek. Batzarretara agertu ziren gehienek argi esan zuten Ondarroarako atesatekoa izango litzatekela bilketa sistema honena. Gehien berziklatzen duena delako eta gainera etorkizunean gastu gutxien edukiko lukeela delako.
orain amankomunazgoak azterketa egin bitartean, albistea aho dabil. Udala bere aldetik azterketa horren emaitzak ikusteko zain dagoela dio. Lea Artibai eta Mutrikuko Ernaik presoen aldeko dinamika jarri du martxan. Denak ala inorrez izenburupean, presoen eta iheslarien eskubidak defendatuko dituzte Ernaiko kide. Horrela ba, ekintza bateratu eta desberdinak antolatu dituzte bertoko herrietarako. Otsaiaren 8 arte egingo dira ekimenak. Tarte horretan Lea Artibai eta Mutrikuko Ernai Gazte antolakundeak preso eta iheslarien aldeko dinamika bultzatuko du. Ernaiko kideen esanetan, gaur egun oraindik, zapalketa askoren ondorioz, 100 euskal herritar etxetik urrun daude. Errealitate horren jakitun, Ernaiko kideek presoen eta iheslarien aldeko ekimenak martxan jartzea adostu dute. Eta ekimen horiek guztiak dinamika berean bildu dituzte. Denak ala inorrez lelopean, datozen 2 hilabeteak ekintzaz beteta datoz. Denak ala inorrez, denala ez errez. Egun gutxi falta dira Gabonetan sartzeko eta Lea Artibain eta Mutrikun hainbat hitzordu antolatu dituzte talde eta elkarte. Beste behin ere Olentzero ailegatu aurretik kantak eta Gabon ekimenak izango dira nagusi berton. Abenduaren 20 da gaur eta Olentzero ate joka dator. Beste behin ere, Gabonen atarian Lea Artibai eta Mutrikuko talde eta elkarteek hainbat hitzordu jarri dituzte. Guztiak baina Gabonei begirako ekintzak egiteko. Antzerkiak, musika emanaldiak eta bestelako ekimenak izango dira nagusi datozen egunetan. Horrela ba, herritarrei ekintzetan parte hartzera eta Gabonak ondo pasatzeko oharra helarazi diete herri ezberdinetako taldetako kideek. Eta asteburura begira jarrita, bihar Santo Tomas eguna da eta hainbat ekintza egingo dira egun horren harira bertoko herri guztietan. Mutrikun eta Lekeition esaterako azoka egingo dute. Ziortza Bolibarren ostera jai giroan ospatuko dute egun handia. San Martin egunean hildako txerriak emandakoa jateko ordua ailegatu da. Bihar Santo Tomas eguna da. Ohitura zaharrak jarraituz, barrura begirako sua egiteko momentua da. Alegia, etxera begirakoa. Neguko hotzari aurre egiteko, txerriak emandako koipea da bihar eguneko izarra. Eta horrela egingo dute Lea Artibain eta Mutrikun. Lekeition eta Mutrikun esate baterako, azoka egingo dute. Ziortza Bolibarren ostera, jaigiroan egingo dituzte ospakizunak. Han eta hemen, jan edanik ez da faltako. Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion aurre egingo diogu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion aurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu Gabonak datoz eta albistegiak etenaldia egingo du. Horrela ba urtarriaren 10ean elkarrikosiko dugu berriro. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburuan auki, ondo amaitu urtea eta hobeto hasi. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun lore